Bueno, eta batxilergoa amaitzu ondoren lanbide heziketara nahi dozuenok joan, egin beharko dozue zeuen aukeraketa aurrematrikula pizkat aurretik. Egin dezakezue be bai, lanbide heziketarako zein unibertsitaterako. Ez doia inora aurrematrikulak ez dau behartzen gero matrikula egitera. Beraz, ekainaren hasieran ero maiatzaren amaieran ziurrenik ondinok datak ez dekoguz, baina izango da lanbide heziketako aurre matrikula egitea. Horretarako ikasgunean sortu egin beharko dozue kontu bat, eta bantz egiten da eurokipinitako datetan. Gertatzen dena da, lehen hau konbeni dela web horri honetara, hezkuntzako web horri honetara sartzia, eta hortze begiratzia zenbat ikasketak zeintzu dian, ze familietakoak daozen, zeintzuk dian lanbide heziketako goi mailako zikloak, nun emoten dian, datu guztiak aurretik euki, zerrendatxo bat markatuta euki, eta ja heltzen danian momentua bertan egiteko, aurre matrikula egiteko, ikasgunean sartu eta antze egin. Faseak, onarpen faseak, unibertsitateko fasean zekuak dira. Lehengo fasean nota honenak hartuko dituzte, baina egingo dabe matrikula momentu batian, gainera epia oso laburra da, beraz, handik eta aste batera beste fase bat egongo da, aste bat dinot, ero izan leke pizka gehitzua, baina, beste fase bat, hor barriro be onartutakoak, ero behian gilditzu dianak horrek agertuko dira, eta horrela 3 fase amaitzu arte. Gero, irailean ikastetziak espada bebete bere euren ikasketen kopurua dela 25 ikaslekua, aukera badau be bai, irizpide batzuk idatzita eukitzen dituzte, eta hasten dira irizpide horien kontutan hartuta, deitzen gelditzu dienei. Beraz, beti aukera dago bertan sartzeko.